Itxureta! Atzaleon! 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 Heldu dira feixa nausikoak. Datozen egunetan gozatu jaixetako egitaraguaz eta ondo pasau. Egin ditzagun jaixak elkarrekin. Gorapetako jaixak! Gorpuntzian erritmoa sartuta badaukotzula, nahi girua zidalako, xabat, zerrengo duzuzuk Elgetako jaizan, zela zanjuko itxuzuzuk herritxarrak? Festa murgilduta egoten diala ikusten eta festan segitzen. Eta bueno, aurten Gaixa telebista, hementxe gazgeu be pantalla barru-barruan, ez dakit zeu telebistako zein saiotaz mozorrotuko zinateken. Adibidez, salbamena, niretzako oso graziosoa dira. Horrazten dira diskutitzen, bat abestian gainetik, bastante graziosoa. Bueno, gaurkoan zuk eta nik ez dugulako inungo burruka ikingo, salbame esan duzu orduan pentsatzen du zeu ibiliko zadela kuskusian Elgetako jaixetan pasetan danan inguruan, eta hortxe kontu kontari Elgetako jaixen bueltan. Batuko gara eta geuri kontabala. Bai. Primizian hemen goienan, ez da? Eingo dugu salbame moduko bat beste izen batekin. Zein izen jarrikutzau? Ez dakit. Elgeta kuskusian. Bai. Xabat, ezkerrik asko eta gora! Elgetako jaixak! Bueno, hemen gaz, Elgetar batzukin, zuek errepresentetan duzue TV-ko programa mitikoena, zeintzuk zaiezuek? Eguraldia gea. Eta ze iragarpen daukotzue hurrengo egunetarako? Danetik pixkat, ez? Danetik pixkat, bai. Goizetan goibel. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukatu rumaka, banoak aurko eguna handia, talaruna taberna. Eta dana ez da izango Elgetako Merixa nagusiko jaixetan parrandia botatiak kirola be badau eta hemen jaixen hasieran izan be, Zegama Elgeta. Bai, hori. Bueno, hasi behintzat indau, nire kasuan justo beira lesiona hori naiz eta ezin izan du jarraitzu, baina bai, hori saiatu gara itxen behintzat. Hemen atzian Jon etorri gurekin, hemen ikusten ditugu, ez dakit zutaz gain besten bat lesionau dan, jauzidan lurrera anekdotarik bizizen dozuen lasterketa honetan. Bueno, egitza zen, lokatz mordo bat egonda eta ikusten dozuen moduan bat baino gehiago jauzida, bai ipurdiz, bai aurrealdetik, eta bueno, horregaitzi dauz danak hain zikin. Bueno, ikusten ditugu hor, baina danok posik bai, jaigiruan murgilduta, Zegama Elgeta 2026, 2027an egongo ote da berriro? Saiatuko ga, bentsat, saiatuko ga bai. Gu gara Kanal Surrekoak, badago programa bat, laguja flamenka deitzen dana, eta horregatik goiaz danak flamenkak, dakago bebai, kasetariak, dakago kamara, Kanal Sur, gu gara Andaluziakoak. Oso ondo, eta aprobetxoko zeuki apurra demostrazio bat itxeko, dantza apurra bat itxeko. Bueno, a ver. Elgetako jaixetan indarrak hartzeko adin desberdinentzat bazkaixak india, aurrentzat, gaztientzat eta helduentzat, eta gu bertara datorrika, guazen ikustera ze dauken kontatzeko. Tantas tierras en el mundo, tantos mares por nacer, tanto viento en mi cabeza, tantas cosas por hacer, tantos locos en un loco, cuantas malas por vencer. Bueno, zemuz da ez jaixak. Oso ondo, atrás izian eta tope. Gaur geixa bondekan, geixa. Ondo. A ber, eta gara hemen, gazte bazkaixan, zue kantoratu zu ez? Bai, kostau jakun atzo hasi ginen albondigak itxen, goiz guztia hor albondigak itxen, gaur goiz guztia ensaladia itxen, baina bueno, ondo dana ona, eskerrak. Hora zuen albondigak eta bazkaixan hona zeuan. Bai, bueno,
aurrek urteko baino menu hobiagoa nire ustez, baina, bai, ona. Zemuz da azte jaixak? Oso ondo. Super ondo, bai. Eta Bazkaixa ona zegoan? Bai, egon da oso ona, albondigak oso onak. Bai, nila betetan hau, ez da albondigak postroak, nila betetan hau. Eta gero ze plan daukazue ba? Gero dau triviala. Bai, Bazkalostian triviala dau. Noa? Triviala, ez da? Bai. Tantas tierras en el mundo, tantos mares por nacer. Zua bindozte, zuizan da sukaldarixa, ze muzko izan da esperientzia? Ondo, pixkat, pentsatzen nahi ginuna baino jende gehiago ondan ez pixkat zaildu inda, baina, bueno, atera dugu. Baina, albondiga ez euro dia, ez? Bai, gutxi batzuk ondikan badare. Eta postrerako ze dago? Bastakit, espero alkohola, ez? Kafia eta hojaldriak. Eta gero atalderako ze plan daukazue? Barra libre jartzen zuen oso ze, ez dakit, Herrikirola dare, gero drag ikuskizuna eta gero kontzertura, eta gagoa usatzen daren arte. Eta ikusten betxuet danak blusa berdinakin, zera, kuadriakua? Bai. Eta zuekin dozue edo gurasoen lagunduta? Temun erosi du. Eta bueno, gero ze plan daukazue, Bazkaixa eta gero? Barraketara jun. Barraketara? Bai. Zebe barraketara gero? Bai, seguramente. Bai. Ni bai. Bueno, ze moduz doia Bazkaixa? Ondo. Ondo? Bai, ondo. Oingoz ze jando zure makarriak? Bai, eta gero jaskua patatekin dakau. Eta bueno, hemen ikusten txue bai, kuadriako blusia izango da hau, ez? Bai. Eta zen, zuek aukeratu zinudeten koloriak edo gurasuak? Ez, hau guk aukeratu ginen botazio haitzen da, aurten zan da, honekin ibiltzen da jaixetan. Eta hau eta gero ze plan daukazue, Bazkaixa eta gero? Tiro pitxoian ibili eta jolasku. Eta zuk? Lagunekin barraketan. Ze moduz doia azte jaixak bengoz? Oso ondo. Zein dozue? Ez asko bat zizian, baina, bueno, joanga kontzertu batera, atzo giro ona zeuan hemen erromerixan, mugipanderuana, eta oso gustora. Eta oin, jau jasuaken ikustu zaitxuegu, ze moduzkoa dago Bazkaixa? Ondo, aurreko urtetan baino pixkatu beto esango neban bai. Bueno. Bai, patatak, bueno, niri hauek oiaskoakin ezakit asko gustatzen, baina orokorrian ondo. Ziak ikusten ez ziraia da, ta oraingoan, ilargia da nire maitale bakarra. Ze moduz doia azte jaixak? Oso ondo. Bai. Oingo zein dozue? Barraketan monta, eta gaur puzkarrixetan ibili. Nalako bai. Hau mien eguna da gaur, ezta? Zelan, da saltoa baja dute prezioa orduan urra. Ze moduz doia azte jaixak? Ondo! A ber, zein dozue? Mosorretu, eta atzo mugipanderoa ikusi. Gaur baso jazten miroa ikustera. Bai, ikusiko. Eta Bazkaixa ze hobeto dago aurrek urteakin konparauta edo zelakoa dago? Bai, oiaskoa beto. Albondiga baina. Makarroia bai hobia daz. Bai, gero ze dago, helaua, postre. Bai ez? Ze zaporen dozue zuek? Da ona. Da ona, ez? Bai. Bueno, etorri herriko plazatik kiroldegira eta ze hemen Bazkaixan, ze moduz doia Bazkaixa? Oin arte oso ondo, oin arte gozua ondo, bai. Zeuki dozue bazkaltzeko? Ez dakik, baina lehenengo ratua fenomeno izan da. Bai, ikusten dut igual entsaladilla edo... Ondo, bai, gozoaila gozua. Bai, hori zuen. Gozoaila oso gozua, bai. Aurreko urtietan betorri zinaten edo... Ja, urtetan, ja. Bai. Bai, ja, izan gaztia, ja, zarraga, ja. Bazkaixa? Bueno, ondo. Ondikan hasi barri gare, así que
Ez dinot asko esan, baina momentukua ondo. Momentuz aurreko urtia baino hobeto edo... Ez nahi gogoratzen lehenko urtekoa, zike ondo, izango zan, orduan be ondo gelitu ginen, bentsat, konforme. Zer muztea Bazkaixa? Oso ondo, bai. Momentuz gozua. Aurreko urtean ben... Ez, bat urtean ero ez gazetorrigu, eta aurten bai, eta ilusionak eten etortzeko. Bai, esperientzia politxa, Bai, oso politxa. Hemen juntatzea, konversazio pare bat. Aurretik krabelintxua ipintzia, lehenengo besia, amarretan egonda mesia, gero krabelina ipintzia, gero nahi dauen handako udaletxiak tragua behin pini dau. Azkai ondoren planen bat daukazue edo zuze dago? Sí. Tranquilo, viviendo tempranillo. ¿Está eso? Lasai. Etorriko da... Azaldian, Pascal ostian, zoze ongo da igual da. Herri kirolak esan da beda dagoela? Seguro así. Ikusitza, lasai. Herriko txikixek bazkaldu eta indarrak hartu ondoren, herri kiroletan parte hartzeko aukera eduki da, eta gu bertara etorriga. Guztoko dut gorria, koloreen orgia, zartatu zuri beltze hegemonia, zortaldeko argiak, dakar melankolia, neguko egun sentia neguzkia, dinozko aizutira palante, kritike muzin eta buruak ante, sentiarazia den delinkuente, askatu oiukatu polike. Gabize herri kiroletan. Bai. Zer proba duzue? Ni proba dute arrixak altzatzia, gero hori, zerriana, txingo, ni behai lokotx bilketa, zerriana, behai arrixak, eta oin errueria. Eta zein da errexena zuen dako? Errexena, igual lokotx bilketa edo arrixa. Arrixa, errexa? Edo bestela orko hori lehen probau dut. Baina gauzia hori be bizkorrimia dela, baina bai. Zein izan da zuen gustukoena, oingoz? Paneri egurrana. Egurra moztia? Bai. Berrerengo zinuan? Bai. Eta zein da geixen kostau jatzuna? Geixen kostau jatana, gauza gutxin ditut eta geixen kostau jatana lokotx bilketa. Bai? Azkarri biak horrika ez? Bai. Eta proba duzu arrixa egotzia? Bai. Azko pixatzen dago? Segun zein hartzen duzu, batzuk gutxi beste batzuk gehiago. Eta zein izango zuneten dela normalean jendeak geixen aukeratzen da bena? Egurra, nahi. Egurra? Bai. Zemuz doi eguna? Oso ondo. Ondo? Bai. Oin ze proba duzu herri kiroletan? Probatu txingak, eta ontxe bestia probatzera. Zer neo zuen txe probatzea? Igual probakot hori. Egurra moztia? Bai. Eta txingak ze errexak edo zela? Berdea pixka zaiak zera, baina, aloten. Bai. Eta arrixa probazu arrixa egotzia edo? Arrixa egotzia, ez baina igual probakot. Pixi bat dauka ez? Bai, pixi daukako. Batema gomendatzeko zein gomendako zinueten? Egurrana. Edo erruperiana. Jende asko korrek esaten ditu, zer uste zuen dela desberdina dialako edo askotan ez daliako itxe? Dialako asko ikusten edo.
hemen, herrikiroletan ze ekarri oso aurten? Ekarri dugu txokorrak, txingak, trontza, harri jasotze, ingude eta giza proba. Eta orain ekarriko duguna gero askanian sokatira, umiek azeitzeko. Eta zein uste zuen dela umiek geixo gustatzagakoena edo... Gehien oin trontza gustatzen jake umieri. Gero ikusiko gu besteetan zetan da bizen, baina trontza momentuz ez zitu edeuko. Eta ze lekusio zu umiak, ondo, indarrez eta ondo? Posi dabiz. Eta bueno, ia amendik urteten badau promesaren batek aurren antzien. Orduan, animoko zenke gaztiei bai apuntatzera herrikiroletan, ez? Animatzen dizien, hau ikusitxe gero, zo zerreitzen badabe. Futbola begin biharrin beti, bai herrikiroletan animaten badiez.
hasiz beteriko eguna da, baina baita herri bezala elkartzeko eta gure nagusixak konbentzeko une garrantzitsua ber. Sentitzen da, painurua jantzitxa? Osa. Osa? Ilusinu etxen da, bai. Etxera torreatan, eakatea. Etxera junzian? Bueno, torze masat, ez etzi bezingo pasan, sanotan. Oso politxan, ustez jaixetako politxena, umiak ikustia euskal dantzetan, da gero, pixka konpromiso ez urten nimigaz, eta, hartu urten dago giro erra, eta oso ikuskizun politxa. Elgetako jaixak handixa dienez, herri bazkaiko paella bet tamaino berekoa. Bazkaixa? Oso gozua dau. Ona? Bai, oso. Eskatu hau berdurakua eta, mundiala. Bai, normalian ez da hola izaten askotan, ez? Hori da gustua, baina hemen beti egoten da veganua. Beti dago kera veganua? Bai, da aukeria nahi da bena veganua hartzeko. Bazte ona, ez? Bai, oso ondo. Eta gero zaiezu jango zu edo? Bai. Ni jate edo veganua geixo gustatzen jatalako. Ez nahi veganua, baina geixo gustatzen jata berduriak. Zin guztia herri Bazkaixa? Oso ondo, oso gozua dago, paella. Bai, oso gozua dago. Aurreko urtean edo horre sinaten edo? Bai, beste urtean bai, urte honetan ez dago itxen, bero geixegi, asko zobetoke beste urtean. Bai. Eta paella aurreko urtean hobeto edo aurten? Nik uste eta aurten, aurten hobeto sartzen da, lehen urtean baino. Eta gero dago zaila eskixa, ez? Bai, baina guk ez dugu hartu. Ez? Ez, eskak usatzen bez, honekin ja balio dago. Nahikoa izan da paella? Bai, paellakin ja nahikoa. Ez dago inolako jaik, ontxe jarri ga, eta ondikak lehenengo katan gaude, baina ondo doia, eta ondo doia jaixak, ondo doia herri Bazkaixa, eta hola etxe bio, urtero. Ordan paella ona dago, ez? Bai, paella da ona, eta gainera gozatzeko guga da honean, eta ondo pasatzeko guga da honean, dana ondo sartzen da, eta paella be bai.
Bazkaixa? Oso ondo, oso gozua. Bai, eta ez paella jango zue, ez? Paella. Bai. Eta hoen jango zue saioskiak edo paellak nahikoa izan da? Ez, nahikoa ze gainera reakzio bana bota behu. Bai. Bueno, zuek zate elgetara etorri berrixak, ez, aurten? Igaz. Iaz. Eta bai ikusi ditugu dantzan, euskal dantzetan. Bai. Zer moduzko izan da esperientzia? Ona. Ongi etorri barri bat, ez? Ofiziala hori da. Herrira. Orduan ja, ongi torrixak sentitzezate herrixan edo zela. Bai. Eta zer moduzkoa dago Herri Bazkaixa? Oso ondo. Paella bintzat gozua dago. Bai, ikusten dugu honekan platera beteta daukazuela ontsa hasizate. Bai, oantxe bertan justu hasi gara, poteotxua pixka luzatu dugu eta onja tripa pixka bete eta jarraitzea. Zer moduz doi Herri Bazkaixa? Oso ondo. Peizpi hartu dugu eta platerkara derra tokau jaku eta gozua dago. Bai, egisa zuek gainera hemen freskotan zaretela. Eongaz, tikiak saltzen, ondiokan jendiak esartzeko. Eta gero ja azkenian gelditzu gaztoki honekin eta ederto gare bai. Bai, oina arroza paella zerete probatzen ez? Hau veganua da, eta hau oiaskoakin. Baina esaten dutute moruan platerka da ederra. Eta gozetuta, bai. Bai, jendeak hori izan da, platerka da errara izan dela, eta batzuk saieskixa probatzera be, justu aldu dira. Ekarri da be, ondiokan ez gaeldu, baina asmo horrekin, bai. Gustora, rasinuakin. Bai, ez? Bai. Bueno, hemen ikusten zaitxuegu, Herri Bazkaixan, zer moduz doia? Oso ondo. Gustora. Zuek elgetakoak ezatela esan duzkue, nundu izatuzte? Donostitik. Donostitxik? Bai, zu bai. Ni elgetako, elorrixokoa nahi, baina elgetan bizinaz. Bale. Eta zer moduzkoa dago paella? Goxoa, ordu hontan edozen gauza gustoa jaten da. Bai, ez? Bai. Eskerrak oraindik une hauetan, lotea sentitu behar duzula. Orain taldean, destakatu naiean piztuen bada, argitzen dizun bidea. Eta gero ze plan Bazkaixan ostian? Dantzan eta euskalo. Etxera fundalo. Bixamonia da gaur ala? Bai, pizka. Bai. Baina, bueno, bekero dau bingo eroz dakizte, igual gehitzen ga, baina ez dakit. Gaztetxekoak bingoa antolatzen daude eta bingoa bukatuta gero erromeria jaina gakin da, bai. Agarrauak, gaur agarrauen eguna da, Bai. Jakin, zerekin, presio guzti honekin probatu desegin, enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Bate jakin, zerekin, presio guzti honekin probatu desegin, enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira. Benetakoak ez diren referenteak, gaizki sentitzen zara, lasai ez da zure errua, kanpotik zatoz, gu ez dela bizitzera, arauak jarraitu ezkero lortuko duzu, kuadrian sartzea. Batek jakin zerekin, presio guzti honekin probatu desegin, enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude, zirko honen
erdian ongi etorri antzerkira plastikoko antzokira bakarrik zaude zu izan ez izana dago Elgetako ferixa iritsi da eta horrekin batera ganadua etorri da. Barrenengua baserria izan da aurten behiak ekarri dituen bakarra gaixotasun bati dagokienez. Aurten eukiozuela apur bat ekitaldi berezi bat beixekin, zela fan da apur bat bidea? Entzerrio txiki bat indogu hor, zen zelaitxik ona, ferixara, eta ondo, danon artean ondo konpondua, kruzeak. Ondo etorri die beixa? Formal etorri die, bai. Ikusi hau, nahiko jentia badauela hemen gerturatzen ikusten, zer moduz doia? Beste urtatzen jende beixa, baina, aurten bai gerturatzen jendia, eta ferixa politxak galditzen. Zer magar urtia daukotzu ja etorten? Gu 4 urte zeturri ona. Egon dala urten aldaketatxo bat? Bai, aurten, dermatosis nodularra dela eta murrizketak egon dira eta etxe bat bakarrik lagatzen duzko ekartzen beixak, elgetako ferixara, eta aurten ekarri duzdanak batzuk oinezian, beste batzuk kamilan, ezberdin. Zer bat ekarri duzu aurten? 100 da piku, 150, holako maten da txikita hondi bai, holako maten da beixak. Zer moduz fan da jeitxieria, jentian arren? Bai, jendia gustora eta esperotako baino jende gehiago plazan, da oso ondo, bai, posik. Espero zinutena, o? Bai, espero gendu, da, jendia hasi animatzen da, poesian triste egon da, beratze galdian, beratzekin jende gutxutereko zala, baina, animatzen da, betetzen doia. Bueno, ze karri oso? Astuak eta bihorrak. Eta apur bat, ze helburukin itxen dozue hemen animalixak ekartzia ganaua? Bueno, ferizia pixka hasteko, urtietan hau etortzen. Hasi nintzen butikotatik eta gehiago, ba. Zenbagarren urtia daia? Etorri nintzen lehenengo 80. Etorri nintzen lehenengo, eta urtero etorri nahi. Pandemian txoian ez, beste danetan etorri. Eta zelan itxen dozu aukerak eta jakitzeko ze karri, ze... Nire bakarri dakaz bihorrak eta astua dakaraz, beste giztakar. Ganaua ikusi estian, hemen gaz, artizau ferixan, eta ikusiko arten ze ekarri hauien. Gure esatu, zergatik ez kantatzen, urrun dagoen agertu sentitzen denean. Nola azu, maixar eta iziak, eguna iluntzean, uran edertzean.
hemen ekarriozula zure postua, ze karrioz apur bat esan du? Gu garagardo artisaua egiten dugu, hemen Elgetakoa gara eta herrian egotera egin pixat ekarri egiten duzen zerbezak eta horrekin etorri gara. Jentia pozik ikuste duzu jaixetak hasi dielako? Bai, jendia animauta, euraldi ona, oso larri ona dau, baina jendia goguek. Ja, azken eguna jaietako eta pixka kantzauta, baina gustora jendia. Zenbat urte zoiaz edo ekartzen postua? Bueno, 9 urte daru hau garagardoa egiten, eta urte askotan ezin izan gara egon bertan, igual Bartzelonan beste feria handi batzuk eta genauko zelakot, baina aurten gure azkenen urtea da, lagiten dugulako marka eta egin herrian egon da, bintzat jendeak gertutasunean egon bintzat. Hainbat postutan, Elgetako postu desentea zela, ze moduz, ze karrioz osan dago? Bueno, nik estixe ekartzen dugu, Larrabentxo baserriko gara eta estixea produzitzen dugu, erliekin ibiltzen gara eta amentxe torri gara, urtero bezala. Zenbat urte zoiete ekartzen? Gure baserrixa, noen dela 30 urte hasi ziren, erliekin da esti ginen. Eta nik noio, 16 urtetatik, erletan da ferixara, dela 15 bat urtero. Iritsi da ferixia urten ere, nolakoa da giroa? Ondo, oso ondo. Egia da beste urte batzuekin alderatuta jende gutxiago dagoela, baina ondo. Zenbat urte daramazu produktuak ekartzen? Aurten da produktuak ekarri ditudan lehen aldia. Zer ekarri duzu? Azaldu pixka bat. Beno, gozoak ekarri ditut. Hauek gurinezkoak dira. Hauek kakauetezkoak. Almendra pasta, bizkotxoa, ogia moduko hau ere badago. Es tipo de como pan. Targatakai naiz josten, baina ez klasikoz lonetazko horiek ibiltzen ditu treziklautako materialak. Eta urtero ekartzezu postua? Bigarren urtiera naizela bai. Bi urtetan alpargatak tantzerako materialekin? Nahiko antzekuk, bai. Urten berrixe bixerak hasi nintzen iten, bat erreziklautako telakin, baina bai bestela oso postu antzekoa iruditzen dut. Ikustezu hemen ferixa, artisau postuak eta horan, jente artean ongietorri hona daukiela, ongietorri politxa? Bai, Elgetako azokie gisa esan da bereziki gustatzen zen, giro aldetik bai, oso pozik etorri naiz. Pare bat pauso alde batera, pare bat pauso bestera, beste pauso bat aurreratzera, eta dantzan bugi lai pare. Zekarri oso aurten ferixara? Bueno, nik aspalditik nabilen kosmetika naturala eta gero sendabelerrekin indako produktua dauzkat. Bai, artikulazioak, artrosiak, azaleko arazoak, antiongoak, fungizidak, eta horrela. Urte asko zoia ekartzen ona produktua? Urte batzuk, bai, igual 10 bat edo nik zango nuke baiet. Elgetako ferixa postuak, artisau ferixa jarrita, moduz? Jarrita aspaldi, 8 txerdietan erlojoi begira nago aber noiz bukatzen dan, luze. Oso ondo, egoraldixa aparta, hemen keizpian ondo, baina hor kanpuan, bero gehiegi. Baina, bueno, oitzutzen atzigaz danok. Eta, bueno, ikustutut hemen, gauzatxoak itxen, zekarri oso? Bueno, nago egiten, piezia egiten dut guztinez, gero molde bat etaratzen dut, eta bueno, nago ardibeltza eta ardixa, kanporagoia zenian, jendia ekartzen dau, imanak, ipintzeko frigorifikoan eta tal, bueno, pentsa honean, hemengo zehozer eta daukat eguzkilorea eta ardixak, ipintzeko moduan, eta bueno, hori, eta udaletxeak eskatzen digu artisauei egoteko egiten, jendia ikusteko benetan dela eskulan bat. Ez dagoela ekarritxa kanpotik eta hortaz nago. Zenbagarren urtea da zatozuna? 30 urte edo.
Bai, elgetan bizitzen, udaletxea etzen dutzu, eta igokosa, eta bai. Eta, urtero, hemen hau, toki berdina, hortaz da, dauka... Hau da zure txokua. Hau da nire txokua. Etortzen bazai, datorren urtean nire bila, sartu zona, eta espero dut egotia, klaro. Zer kartzen zu, Egiten dugu ogi ekologikoa eta integrala eta gozogintza bai egiten dugu. Duan, esan geke elgetan nahiko ogizalia dauzela. Bueno, bai, ogi ona baserriko ogisa nik uste dut leku guztietan ondo saltzen da. Eta zenbat urte zoietze kartzen postua? Jartzen postuan, 3-4 urtez, bai, ni egon nintzen lehenago beste gauza batzukin, baina, ogia eta gozogintzakin, 4 urte edo. Egunon, nator Orozkotik. Ze kartzo zuen? Euskal pastela bariadu edanak, arrozezkoa, gaztazkoa, txokolatezkoa, eta euskal pastela, principala, eta gero baserriko ogia. Ze moduz ikustu elgetako gentian ongi etorrixa, postuak, perixa? Elgetan urte asko darot etorriten, eta urtero oso edertu ekosten dut. Baina, horren ganadu edo komplikazio apur bat, eta ordu jente haren eskaztu egiten da. Ganadu jente asko karten dau. Zenbat urte zoietze kartzen? Nik 25-10 bitartez nago ona etorten. Alza la mano si te gusta el chocolate, alza la mano si te gusta el chocolate.